Egun hon! Ze moz, zu zaintzea? Susto eman diazu. Ni itziar, baina Itziar zu zautzea nolatan hemen? Hemen Galduta bisitan, edo. bai, herria bisitatzen bizka gaur Narbarte. Eta ze Esan. egiten dezu hemen barrun? Pues begira, Ze etorri zara? eguraldi txar honekin Bai, ikusita bai, etorri naiz bai. ea denak ongi ziren, ea denak bere lekuan, ea belarrak, taloriak eta beharreko lekuan ote zeuden ikustera. Bale, beraz, Bai. itziar, zu zertzera, hemen kanposantua zaintzen Alkatesa, duena? hemengo alkatesa naiz. Hemengo alkatesa. Bai. Hemengoa kanposatukoa? Hombre, dudik gabe. Baina nik gainera nik izendatua, ez dit inork izendatu, Auto izendatua? Auto, dudik gabe. Gonbidatzen zaitu Bai, etortzera. gonbidatzen Baina badakizu zer, alaitasunakin sartu gara. Hombre. Sartuko gara iduitzen bazaizu. Bai, hobea laitasunakin sartzea tokioita. Kantatzen edo sartzen balin bagara ze? Igual Kantatzen? esnatzen ditugu edo... Bueno, Iruditzen zaizu? bai, zuk ze kantatu behar da. Adibidez, beltza da gaua edo Beltza da baduzu? gaua, Ongitzen zaizu, bai, eskukin eta bai, sartzen vale. balin bagara? Igual animatuko ditugu? Bai, zuk esan ditzi. Bai? Bai, Venga, guazen. venga. Bueno, Bai. beltza da gaua, Beltza beno da kandelak piztu gaztainak erre, kakalabaza justu izarak jantzi, mamuzarrak berpiztu. Bueno, ondo, Ongi itziar. etorria. Ba, eskarrik asko gonbidatzeatik, kanposantura. Txikia da, Bai, familiarra, baina nire kanposantua da. Nik uste, benetako herria hemen dagoela. Zure uste, benetako herria hemen dagoela. Bai. Toi zergatik itziar. Sekreto bat eramango dizut. Hau, herri txikia da. Eta hori, Narbarte. infernu handi. Zaltzara hartu? Bai, beraz, kanposantua herri txikia da eta Narbarte. Herri txiki, infernu Infernu handi. Zer utzen zaizu? Arrituta utzen duzu, txundituta nago, itziar. Zu pizkat ez dazu, bizi daudenak infernua dira. Eta hemen deskansatzen Hemen daudenak. deskansatenak pakean daude. Pakean Ona, daude. gaiztuak, eta egin dutenak, egindakoak ere Tuak. ja bete dute. Eta hemen daude. Deskantzen daude, deskantzen Bai. ederrean, lasaitasunean, Bai, eta bai, argitasunean. argitasunean. Zuk nori diozu beldur gehiago? Hemen daudenei edo bi hanketako herri edo zein herritan dauden pertsonei. Bianketako, Eta nork egingo zizun edo minik handiena edo min gehiago edo Zuti daudenak, egitekotan. ez da? Orduan, Karo. infernu handiak hor, gizakiak, Gara. gara. Bai, zati gure Ojo, gaiztuak izan gu ere, daitezke. Nik dudik gabe. Karo, hori da. Ni ona, gaiztua, Bai. eta denetari naiz. Eta eskerrak, Eskarrak. horrek perfekzioa ematen ditelako. Bai. Imperfekzioa, perfekzioa da. Perfektuak alaxe da, izan ez bai, gero, joer. ez dagoelako zezerik Bai. asterik. Ikusten da bihotzetik hitz egiten dezula. Hori dudik gabe. Bai. Ni hemen etortzen naizen bakoitzean, etortzen naiz nahi dutelakoz. Niretzat xarma duz kanposantu zarronek. Eta ikusten duzunez, ez naiz eta askaso ez oso aintzinako izan, eta oso elementu aipagarriak ez izan, ditugunak mantentzea polita da. Nik egiten dutena da baloreak kendu, bideak eta garbitu. Zuk hau zergatik egiten dezu? Hola. Begira, benetan, bihotzez horrela ateratzen zaitelakoz. Zera, borondatez? Borondatez, bai. Eta gainera, nerekoia naizelakoz, gustokoa dutelakoz, gure lekutxo izango dena, gure apartamentuak. Bai, oida, bai. Zuzu pentsa hemen, lauzpabost Bai. lapidak egoten dire bakoitzean, orduan, hau da pisu bat bezala. Adosatu bat bezala. Adosatuak. Hasi nintzen nire senidekin eta nire sepulturekin bueltaka, eta ikusintun ondokoetan ere beharrak zeudela. Duan esan bueno, zentzu batean uzten badidate, hierria polita gelitu daiteke. Hazen lan egiten dezu, neitzier? Bueno, gustoko lana hobia da, Hori da, eta Ez que aldapaik ez. niretzat ez da lana. Gustoko lanien aldapaik ez. Hoixe da. Eta era berean, sekretu txon bat aurkitzen duten. Eta aurkitzen duzu, Dudi gabe. Eguralde ona edo txarra izan, lan asko dugu. Oi, ama, pagadi favorez, favorez. Favorez. Hoitxukun jarri dugu. Eta lore hau zer? Lore hau txoneu, hau jarriko izunik. Bai, jarriko duzu? Bai. Energia ematen dizu? A ber, energia. Gauza txokuna jartzea bintzen nahi energia ematen diate. A ber, baina zerbait berezia sentitu duzu? Ez, a priori, hola ez. A priori ez. Hemen dugun emakume hau, izkutatua zegoen izena. Ta atera nun, eta bain aterata, inork ezakin orden. Inork ezakin orden. Eta da mila behatzen da, goita mazeiko Bai, abuztuaren 15ean hiltzen. Justo, gerra zibila hasi momentuan. Baina ez agokio Narbarteko inongo etxeari. Eta ez dakigun orden emakume. Eta inor loreak ez dituzten hemen? Ez. Eta hauek? Hortik eroritakoak. Horko galea. Baina zu jarri bat dizkiozu, utzitziko diogu. Gisa joari, bueno, barkatu, gisa joari lore batzuk ederen. Gutxinez seko daude, baina detalia izan dira. Hau dugu gure sekretu bat. Hau da zure sekretu bat. Bai, misterio asko daude, Misterio asko.
Joer, itxiar, dago flipatuta. Fantasmak ez daude, baina misterioak Hoxe bai. gaten, sekula hemen hola soinuk edo entzu aldezu. Pues akaso bai, baina beldurrik ez. Beldurrik ez? Ez. Hoi importantia da. Kantak. Zer kantak? Kantatzen didate, igual. Pues lanean nagoelarik kantatzen didate. Entzuten da? Akaso, batzuetan. Itziar, barkatu indiskrezioa eta zuk hau egiten duzu erlijio kutsuagatik edo... Nik fedea badutela ez dizut ukatuko. Baina egun, esango dizuke, fedea baino gehiago espiritualtasuna dutela. Espiritualtasuna dela. Gaur egun, inzinerazioak eta gauza horiek modan edo, Bai. pixkat jarri direla, zer iruditzen zaizu edo, zer... Nik hori nire eritzi propioa litzateke, Bai. nik argi dut hilobiratu nahi dutela. Zuk hilobia. Dudik gabe. Hoi da, ondo deskansatzeko, Bai. eta esan, beste, beste izaten da pixka pote batien sartuta eta... Eta horren baitan, bi gauza esango dizkizut. Bai. Hiltze naturala balin bada, 72 ordu nahi ditut egon hor. Ez 24, ez 28, 74. Ze, belatorioan esan izu? Bai, belatorioan edo Hiru delakoan. egun? 3 egun. Ha, zuk ez Bale, dakizu bale. katalepsia existitzen Bai, dela. badakit. Pues, Bai, horren bai, bai, beldur, nik benetan hila Bai. nagoelarik, Ah, bale. lurperatzea nahi dut. Orduan ez desunek jozea... Hoxe da, Hoxe da. Era natural batean baldin Bale, bada, bai, noski. horrela nahiko nuke. Dudik gabe, hiltzen baldin banaiz, erreta, Bai, istripu bai, batean, bai, bai. ez da, ez Edo dut, parakaida esatetik hori da, Hori da. Baina, 72 ordu badazpada, bada espada, Hoi da, ez- katalepsia. bai, bestela. 72 ordu, hori Bai, argi bai, argi. izan dezatela Bai, denak, dena, eh? 72 ordu, 72 ordu, ez Bai, da bestela, minutuak bai, gutxio, hoi da. bada espada. Bai. Pues nik uste dut ja lan pixka bat egiten Hombre, badugu, horta zer etorri zer naiz zaizu. pixka, ni launduko Bai. dizut. Bai, gaina txaketaren enterra dorian, Ba. ekarri eta zekit, ondo. Bai. Hemen ditut lanerako tresna Oño. batzuk. Dios. Nola mulatzen zara, Ah, ona. postura hauekin, Zer nizeko? gura izak zuentzat? Zer da, belarrantzako ez da? Bai. Bai, pentsatzen Ongi molatzen zara? Bai, herritarren bati eman da, zuluan sartzeko Ez, zara, ez, ez. Bueno, hemen txe, bai, Hortaraino ez. ondo konpontzen naiz, itxiar. Gaizto izan daiteke, bai, Hori da. hortaraino oraingoz ez naiz iritsi, Honek ondo konpontzen naiz, zuk Bai. ezaiezu ze garbitu behar dan. Bai, begira zelana eskainiko izut. A ber. Hemen dugun beste pantoi fantasma bat. Pantoi fantasma bada. Bai, inorena ez dena. Inonena ez da. Eta zeiduritzen zaizu bertara sartzen bazara, Belara moztea? moztea, eta zu sartu, eta ni tira. Abestiak duen bezala. Zu barrutik, ni kanpotik tira. Bai, ausartuko zinen? Bai, hori da. Ba, nekien ni baizu. Ausartuko zinela, ikusten zaitut ja hortan prest. Nik boltsa bat ekarri beharko Bai, dut. gari potxa, bai. Ni bai, eta frontala ere bani makazure, bai. Flotadorea, ze... Bai, Ah, frontala. eta bai, Ai, bai, zea, Biblia eta gurutzen bata, ez dakare bai, ekartzen bat ai, Jesus, eutxi jozu, fuerte, fuerte. Horrela, aizu, zu tranquil, ni hemen nago, lan handia. Bastante, hemen Bai. belarra azita dao. Bai, Pues eutxi jozu, fuerte alduzun urrian. Bai, utxa da, baina... Pixat usaila hau bentilatzea. Bai, nik uste, Bai, nik uste, baina izo plazar bat eitziar. Bai, eta... Zurekin asko ikasiet eta gaina pixkat gauza hori beldurra galtzen, eskerrik asko itziar. Bai, mila esker zuri. Bai, bueno, etortzeagatik. nik hemen txeseak, sastrak Bai, apostozen jarraitu. aio.